Urola Kostako Udal Elkarteak bai pertsonekin eta bai enpresekin lan egiten du. Pertsonekin badu lanpoltsa bat, Urola Kosta lanpoltsa izenekoa, eta bertan denetariko perfilak ditugu. Zuzendariak, kudeatzaileak, goi mailako teknikariak, internazionalki esperientzia duten pertsonak, eta baita ere bestelako prestakuntza edo B mailagokoak dituztenak ere. Enpresekin beste gauza batzuen artean, badaukagu zerbitzu bat lan bitartekari lanak egiten ditugu, enplegatze agentzia homologatua garen unetik lan eskaintzak kudeatzen dira, eta enpresek pertsona behar dituztenean guregana jotzen dute. Eta hortxe zu eta gar kanpaina azken batean gure helburua da gure zerbitzua enpresek ezagutaraztea. Enpresa esaten dugunean, esaten ari gara hostelero, industria, merkataritza, autonomoak denetarik sartuko lirateke, beraz, animatu jendea kontratatzea. Urola Kostako Udal Elkartetik zutagar kanpaina martxan jarri dugu. Zu eta gu, dana eman da lelopean. Kanpaina honen helburua da eskualdeko merkatari, ostalari, gestoria, industria enpresak gureganatzea Urola Kostako Udal Elkartera. Hemen daude gurekin harremana izan duten herritar batzuk. Murkiletik Zarauzko dendarien elkarteatikan, guk egiten ditugun, bileretan eta komentatzen dugu, hori nola dan, gure lana, hauten diala urtean zehar egun konkretu batzuk edo fetxa batzuk, lan askoz gehiago egoten dela, eta orduan Urola Kostako Udal Elkarteak daka lanpoltza bat eta zerbitzu hori emateigu. Orduan ez tezu ibili ber, denbora galtzen, iragarkia jartzen edo galdezka edo, honea etortzen zea, behaiekin hitz egitezu eta norbeak ze berdun, behaiek ikustegue eta orduan zerbitzu hori behaiek emateigue. Orduan denbora gutxillo galtze dugu. Eta gero aparte, euskara sustatzeko ere, beti kanpainak iteitue eta orduan errotuluak itezkitzue eta norbeak berduna ez, eskaintza bereziak eta dena guri behintzat doain indigue eta guri behintzat zerbitzu oso ona eman digue, oso gustora. Eta gero, nik esan berdete bat, nire esperientzia, dela gutxi irikinunik nire komertzioa, eta ni behintzat, honea etorri nintzen, Urola Kostako Udal Elkarteak, eta laguntza guztiak, eta ze eskaintzan eskan, ze diru laguntzan eskan, eta deneit behintzat dena oso gustoratan nintzen, da asko lagundu ziren. Lore naiz, Zumaiarra naiz, eta orain dela hilabete batzuk lanik gabe aurkitu nintzenean, Urola Kosta Udal Elkarteko lanpoltsara bideratzea nire kurrikuluna pentsatu nuen. Bertara deitu eta segituan oso harrera egokia eman zidaten, tutore bat jarri zidaten eta tutore horrekin egin ditut elkarrizketa diferentera denboran zehar. Lehendabiziko gauza nire kurrikuluna begiratu genuen eta moldatu genuen eta eguneratu pixkat bertan jarrita zeuden edukiak. Lanpoltsan jarri zidaten eta orain dela hilabete horrela deitu egin zidaten esanez, bazegoela enpresa bat interesatuta ni neukan perfilagatik. Osea, nire esperientzia pixka diferentea da. Eta orain, Urola Kostako Udal Elkartari esker lanean ari naiz, Zumaian egiten dut lana, denda batean, ekin elektrizidadea izena du, eta oso gustara nago. Esteban naiz, eta Zarautzen taberna daukat, Marina Txiki. Urola Kostako Udal Elkartean bidez jendea lortu laneako, eta behi esker errestasuna lortuet jendea bidean abiltzan nian, ez? Beha jarri zian harremanetan lehendabiziko aldian nien ditu ezautzen, da bere medioz hiru olau langile izan ditut, eta zan behar da primeran juntzaitela. Danak etzian nire guztoko, baina bintzat probatzeko eta baten bat gehatua eta danetean izan da. Baina lasaitasuna amatezu, bakizun noa jo, baten bat behar desu nian. Bakarri esan, oso ondo tratatu egitela beti, simpatiaz da errestasuna itzin ditu makitzean. Egin ez hola jakin, harremana handiena daukatena eta oso guztan nahola Urola Kostako Udal Elkartearekin. Kaixo, Irati naiz, Urola Kostako Udal Elkartera etorri nintzen langabezian gelditu nintzanean, langunea izeneko programa batera, bertan beste langabetu batzukin nire kontuak partekatzera eta langabezian geldituta
ikasteko hainbat gauza. Hortik bideratu zuten nire kurrikuluna eta hainbat jakintza edo lanpoltzara, eta horren bitartez, gero niretzat egokia izan ziteken lanpostu bat atera zanean, nirekin jarri zian harremanetan, eta oin Urola Kostako Udal Elkarteko programa edo lanpoltza horri eskerrak lanian ari naiz.